Beste esan dira, zentralista, izan horitzeke, involuzionista, euskal kulturaren kontrakoa. Igual horri handuko joan lehenbiziz, pixaritzan diabeko bidez, euskerak batze ditu, eta didez euskera bea nola geldituko litzateken lege honekin, nola eragingo lioke euskerazko irakaskuntzari. Adibidez, badakigu Kataluniako generalitateak gainera esan dut argi, bera kontra daola, irakats hizkuntza dalako katalana, eta hori adibidez nereak dakar gaztelania izan behar duela lomcetik aurrera. Hemengo hizkuntza ereduari euskerazko irakaskuntzari nola eragingo lioke? Guk uste dugu, leheneko eta bin, jakin behar duzue, gauza da legea nola idatzita dagoen eta gero nola artikulatzen den eta nola ezartzen den. Guk oraindik daukaguna da susmoa eta beldurra nola aplikatu dezaketen. Argi daukaguna da eta, Bertek esan izan zuen, deno dakigun bezala helburu ezala espainolizar a los alumnos catalanes, helburu argia da murgiltze ereduaren kontra jotzea. Eta murgiltze eredua, bakizutenez, Katalunian denek katalanez ikasten dute, hemen ez gaude murgiltze ereduaren bidean, edo egon gintezkeen, baina oraindik pauso dexente faltako ditzaizkiguke, baina argi dagoena da, lege honen bitartez ezinezkoa izango litzatekeela horrelako eredu bat lortzea. Legeak zer esaten du eta zer da beldur ematen diguena? Hemen zenbait aldaketa egon dira, baina ni dakidala 39. xedapen gehigarria, dauka izenez, esaten duena da gaztelaniaren presentzia bermatua eta arrazoizkoa izan beharko duela. Bai? Gaztelaniaren proportziozko eta arrazoizko presentzia bermatu beharra dagoela. Horregatik esaten dugu, hori artikulatu egin beharko dute, eta ikusi beharko dugu ze aplikazio maila daukan, baina horrek ze esan nahi du, ze interpretatu dezakegu. Agian matematika gazteleraz egin behar dela, arrazoizko eta proportziozko presentzia eduki behar duenez, eta beste batetik ere, argi dagoena da, beraien kutsu espainolista mahaigainean jartzen dutela, eta gainera nahi dute, nire askotan esaten dutenean, hemen gaztelania baztertu egiten dela, eta euskararen aldeko politikak egiten direla, eta, beraien proposatzen dutena da, demagun, Samania egora, dereduz egiten da guztiz, gehiengo herri honetan gehiengo dereduan erabakitzen dutelako, baina familia batek erabakitzen du, beraien seme-alabak gaztelera hutsean ikasi behar dutela. Eta eredua eskatzen dute. Momentu honetan joko eta esango liekete ez eskez daude ikasle nahikorik eta ikastetxe honetan ezin ditugu jaso. Eta behatu beharko luke pribatu bat edo dena delakoa. Dena delakoa ez bilatu beharko luke eta inguru honetan ez zain biltzea marreko luke. Horrein proposatzen duena berden ministerioa da, bermatu egin bertzaio gaztelania gutxean ikastea ikasle honi, eta hortaz, nez eta itunpeko ikastetxea batea jun behar duen, eta gian, zerrakin Donosti baino jun behar badu ere, denon artean ordainduko dugu. Hau da, publiko balitz bezala, ume horrek ere edukiko luke, horrako subentzioa, publiko denon artean ordainduko genuke, hain zuzen ere, ikasketa horiek ez da. Eta, hori lehenengo eta behin, pedagogikoki edo zalantzazkoa izango litzateke ez, nola bermatu daiteke nolako gauza jarri euskaldun batean, ikasle eta ume batek euskararekiko zailtasun horiek eduki ahal izatea, baina hortik haratago ere lizentzia dela txarrik ere gutxa ez da.